Ezagutu DIGCOM proiektua eta gaitasun digitalak. Altzenekien Espainiako biztanleriaren ia erdiak ez duela gaitasun digitalik eta 8% ez duela inoiz internet erabili. Baina zer dira gaitasun digitalak? Europar Batasunak 2006an honela definitu zuen gaitasun digitala. Pertsona orok eremu guztietan osotasunez eta erabat parte hartzeko izan behar dituen funtsezko 8 gaitasunetako bat. Gaitasun digitala honela defini daiteke. Ikaten erabilera seguru, kritiko eta sortzailea, lanarekin, enpleagarritasunarekin, ikaskuntzarekin, aisialdiarekin, inklusioarekin eta gizartean parte hartzearekin lotutako helburuak lortzeko. Ez da soilik teknologia eta tresnak erabiltzea, baizik eta erabiltzen dugunean kritikoki eta segurtasunez hausnartzeko gaitasuna izatea. Garrantzi horregatik, Europako Batzordearen ikerketa zentro bateratuak DIGCOM proiektua sortu zuen eta 2013an argitaratu zuen lehen aldiz txosten bat. DIGCOM erreferentzia esparru komuna da Europan pertsonen gaitasun digitala garatzen laguntzeko. Gero eta digitalagoa den mundu baterako behar ditugun ezagutzei, trebetasunei eta jarrerei dagokienez funtsezko osagaiak deskribatzen ditu. 2013an argitaratu zenetik aldizka eguneratu da eta 2022koa da indarrean dagoen bertsioa. Ikus dezagun DIGCOM proiektuaren egitura. DIGCOM funtsezko 5 arlotan eta 21 gaitasun digitaletan egituratzen da. Ezagutitzagun. 1. Informazioa eta datuak bilatzea eta kudeatzea, nabigatzeari, datu digitalak ebaluatzeari eta kudeatzeari buruzkoa. 2. Komunikazioa eta lankidetza. Teknologia digitalekin elkar eraginean aritzeari eta partekatzeari buruzkoa. 3. Eduki digitalak sortzea baita lizentziei eta programazioari buruzkoak ere. 4. Segurtasuna, gailuak, pribatutasuna, osasuna eta ingurumena babesteari dagokionez. Eta 5. Arazoak konpontzea, beharrizan eta hutsune digitalak identifikatzeari buruzkoa. DIGCOMpek ere mailak ezartzen ditu. Oinarrizko A1 edo A2 mailatik hasi eta D1 edo D2 maila oso espezializaturaino. Zer maila duzun jakin nahiko zenuke? Kazetaguneak DIGCOMpen oinarritutako autodiagnostikorako tresna bat aurkezten dizu eta zure gaitasun digitalen ahulezinak identifikatzeko aukera ematen dizu. Diagnostiko honekin jakingo duzu zer hobeto behar duzun gero eta digitalizatuagoa den etorkizunari aurre egiteko. Gainera, testa amaitzean zure emaitzen txosten pertsonalizatua lortuko duzu. Anima zaitez eta egin proba orain!